Eta ondorengo taldekideak kantu horretxekin datoz, Euskaraldiko kantuarekin hain justu ere. Urtero hartu dute gainera kantarin parte eta badakite zer den karaoke ikuskizun hau, gustura ibira entseguak egiten eta azkenean iritsi zaie orain. Gu guztion aurrean hain ondo prestatu duten kantu hori dantzatzeko eta abesteko garaia. Txalo bero bat urrengo taldekideen dako. Apa kuadria! Bide. Mas. Zorionak, neskak. A ver, jarriko nintzen erdian. Bai. Bueno,
Euskara jo. Hola, Nolan. Bueno, azkenean lortu dituzue, ezta? Euskaraldiaren kamisetak. Bai. Eh? Zuek eginda edo... Bai. Bai, eginda eta... Berai, berai. Bueno, eta tutua daukagunak guk erosita. Ah, oso ondo. Baina, jarko gara pixka bat olain guztiok egusteko. Eta, aizue, ze zaite, belarri prest, hau bizi? Guztia, ez? Bia, oso ondo, oso ondo. Eta, ze gustatu zaizue gehien? Dantza? Abestia. Abestia. Bueno, eta zuek dantza? Ez, abestia. Bai, bueno, orduan ja deskantzauta, jungo gara orain bakestitzera? Bai? Venga, perfecto. Bagoaz. Osando, bueno, txala bero bat hauen dako ere.